Egunero legez, eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, horretarako gaurkoan ingurean dugu Ikoitz Euskal Herria Bilduren legebiltzarkidea, hezkuntza idazkaria ere, eguerdion. Eguerdion. Bueno, hezkuntzaz arituko gara, ordu erdi honetan zeharen zuzen ere biharko deituta dute labek eta estilazek mobilizazioa, hezkuntza legearen zirriborroaren aurka. Ulertzen dituzu egiten ari diren kritikak? Bai, nik uste dut ulerkorrak direla sindikatuek maigaineratu dituzten kritikak eta maigaineratu dituzten ekarpenak eta, bueno, zanbarra dukagu Euskal Herria Bildutik ere bat egiten dugula kritika hoiekin eta bat egiten dugula sindikatuek modu orokor baten egin dituzten aldarrikapen hoiekin, ez? Iruditzen zait, legitimoak direla, egiten dituzten aldarrikapen horiek, eta bueno, sindikatuek oraingo honetan greba aukeratu dute mobilizazio esparru gisa, eta bueno, guri erabat zilegi iruditzen zaigu hori. Dena den, iruditzen zait ere, eta guk ere ariketa hori egin dugu, ezta? Eta nahiko nahastia dago giroa, eztabaida pilpilean dago, hezkuntza lehen lerro hartu du, eta iruditzen zait, sosegua behar dugula, eta nolabaiteko brotxa lodi horretatik aratago, ba, pintzel fina ere behar dugula, ezta? Eta hori dela eta, sortu den nahasmen honekin nolabait esatearen, edo pilpilean dagoen eztabaidarekin, gu saiatu gara nolabait ariketa bat egiten, izan ere hezkuntza akordioa lortu genuen hortatik ona, gauza asko entzun dira, eta guk berresten dugu hezkuntza akordio hori ona dela, egokia dela, bide bat irekitzen duela, edo irekitzen lagunduko duela, eta horren norabidean, ba, bueno, guk ere gure proposamenak egin ditugu, maigaineratu ditugu, eta edozeinek planteatzen dituen ekarpenak modu positiboan badira, ongi etorriak dira, bai. Baina egiten diren kritiken artean, esaten da ez, hezkuntza itun horretan lortu zena ez dagoela islatuta zirriborroan, hori horrela da? Bai, guk ere irakurketa antzekoa egiten dugu, ez da? Gure ustez, zehaztapen handiko akordio bat lortu genuen hezkuntza akordioan, iragan ikasturtean apirilaren 7 hortan, eta kaleratu den lehengo zirriborra hau, legearen aurreproiektu hau, gure ustez, lausotu ditu helburu guzti horiek, hezkuntza akordioak zituen gako nagusiak edo gai nuklearrak lausotu dira lehengo zirriborra horretan, eta guk ere publikoki hala adierazi dugu, bai legebiltzarrean eta baita legebiltzarretik kanpo ere, eta gure kexa hori ere helarazi diogu hezkuntza sailari berari iruditzen zaigulako, eta apur bat hartuta, duela aste batzuk Save the Childrenek egin zuen jardunaldi baten komentatu zutena, guri iruditzen zaigu, hezkuntza lege proiektu honek izan behar duela hezkuntza akordioa beste zehatz. Zehaztasun maila izan behar da hezkuntza akordio horrek zeukanaren tamainakoa. Eta iruditzen zaigu kaleratu den lehengo zirriborro honetan mintzat, esan bezala, utxune nabari batzuk badaudela, baina bueno, denbora daukagu ere ba, utxune guzti horiek zuzentzeko. Aurkezten den zirriborroa aztertuta sindikatuek diote, ezta, egungo hezkuntza eredu duala betikotuko lukeela zirriborroa bere horretan. Hala da hori ere? Zirriborroa bere horretan dagoen bestela, interpretazio askorako ematen du, eta beraz, egungo sistema duala betikotzeko, aukera edo arrisku hori ere egon liteke mai gainean. Horregatik, guk atal horri dagokionan egiten dugun balorazioa da, hezkuntza akordioan oso ondo zehaztu genuen, eta konsensua lortu genuen Euskal Hezkuntza Zerbitzua, alegia ikastetxeek diru laguntza publikoak jasotzeko zer nolako betebeharrak betebehar dituzten, oso ondo zehaztu genuen hezkuntza akordio hartan. Eta iruditzen zaigu, betebehar horiek ez daudela behar bezala islatuak aurkeztu zaigun aurreproiektu honetan. Eta beraz, nik uste dut, bueltatu behar garela, atal honi dagokionan, bueltatu behar gara hezkuntza akordioak markatu zuen zehaztasun guzti horretara, eta inungo zalantzarik ez daukat, hezkuntza akordioan adostu genuena zela inzuzen ere egungo egoerarekin bukatzea. Alegia, hezkuntza akordioan zehaztu genuena da kontzertazio unibertsalarekin bukatzea. Eta beraz, legeak ezin ditu interpretazioak eskaini horri dagokionan. Eta beraz, ze bete behar duen ikastetxe batek diru laguntza publikoak jasotzeko oso ondo gelditu behar da, eta gelditu beharko litzateke gure ustez hezkuntza akordioan erredaktatua dagoen bezala. Unibertsalizazio hori dena den nola eman daiteke? Zuek konfluentzia bati buruz hitz egiten duzu, ez? Zertan datza konfluentzia hori? Bai, guk uste dugu momentu historiko bat bizitzen ari dela Euskal Hezkuntzagintza, nolabait esatearren, momentu oso importante baten aurrean gaudela, eta beraz, inor ez dagoela soberan hezkuntza sistema propioaren bide hori urratzeko. Eta nolabait, iruditzen zaigu bakoitzak duen onena eman behar duela Euskal Hezkuntza sistema propioaren alde. Eta horregatik guk konfluentzia
horretaz hitz egiten dugu. Iruditzen zaigulako, egun dauden ikastetxe guztiek badutela edo izan dezaketela euskal hezkuntza sistema horri aportatzeko, ezta? Eta guk konfluentziaz hitz egiten dugunean, hitz egiten dugu bizkarrematetik baino elkarlanetik egin behar dugula bide hau. Eta horren norabidean ere, duela aste batzuk ere publiko egin genuen adierazpen baten aipatzen genuen, ezta? Guk aitortza egiten diegu herri honetako euskal hezkuntza mugimenduari egin duelako kasu askotan administrazioa egiteko gai izan ez den hori, egin duelako modu positibo baten, modu eraikitzaile baten, eta horregatik iruditzen zaigu importantea dela eta bere biziko garrantzia hartzen duela, adibidez, euskal eskola publikoko komunitate guzti horri aitortza egitea, egin duen lan ikaragarriagatik, besteak beste, euskalduntzearen alde, kultur transmisioaren alde, edota segregazioaren gaia lehen lerrora ekarri duelako, eta aitortza egiten diegu ere noski ikastolen mugimenduari, autoeraketa hortatik, ez da, frankismo garaitik ona kultur transmisioan, naziogintzan egin duen ekarpen ikaragarriagatik. Eta aitortza horietatik, iruditzen zait, inor ez dagoela soberan, eta batez ere, euskal eskola publikoaren komunitate guzti horren doaia eta baita ikastole mugimenduak eskaintzeko dukan guzti hori bolkatu beharko genukela konfluentzia baten eta elkarrekin egin beharreko bide baten. Baina konfluentzia horretan non gelditzen da esaterako Kristau Eskola? Bueno, nik uste dut badirela ekarpen positiboa egin dezaketen Kristau Eskolak ere, baina beti ere iruditzen zaigu errespetatu beharko dutela hezkuntza akordioan gehiengoz adostu genuen hori. Eta da laikotasunaren printzipioa. Hezkuntza akordioan bazegoen puntu bat laikotasunari erreferentzia egiten ziona eta hain zuzen ere aipatzen zen ikastetxe batek diru laguntza publikoak jasotzeko baldintzak bete behar dituela eta beraz laikotasunaren printzipioa garatu beharko lukela. Eta horrek eskatzen du doktrinamendurik ezin izango duela eman ikastorduetan, ezta? Eta beraz, baldintza horiek betetzen baldin baditu eta prest baldin badago laikotasunarena bestela gainontzeko baldintzak betetzeko, gure ustez parte hartu beharko luke ere euskal hezkuntza zerbitzua deituko diogun zerbitzu berri horretan. Eta beraz, momentu historiko honetan berriz diot, bide hori urratzeko konpromisoa eta borondatea Kristau Eskolek ere bere gain hartzen baldin badute bete behar guzti horiek errespetatuta, euskal hezkuntza sistema berri horren ere ikuntzan ere ongi etorriak izango dira. Doakotasunarena da beste ertz bat, ez da? Doakotasun erreala bermatu behar dela defendatzen duzu, zein eratara egin daiteke hori? Bueno, kontrol mekanismo zorrotzak zehaztuz. Doakotasuna da gaur egun betetzen ez den gauza bat gure hezkuntza sisteman, eta gainera segregazioa eragiten duen faktore nagusietako bat, ez da? Eta hainbat ikerketek esaten digute, segregazioarekin bukatzeko eman beharko litzatekeen lehentasun esku urratsa izan beharko litzatekeela kuoten kobrantzarekin bukatzea. Gainera, badugu indarrean dagoen araudia, zeinek debekatzen duen kuoten kobrantza hori egitea, eta beraz, gura postua argia da kuotak ezin dira kobratu. Eta horretarako, kuotak kobratzen dituzten eragile guzti horiekin hartu eman izan beharko luke Jaurlaritzak, eta ikusi beharko litzateke, berandu baino lehen kuota horiekin nola bukatu. Besteak beste, hezkuntza akordioak ere jasotzen duelako, doakotasun erreala bermatuko dela, eta importanteena, kontrol mekanismoak martxan jarriko direla, doakotasun erreal hori bermatzen dela ziurtatzeko. Eta beraz guk, berriz diot, bueltatzen naiz, hezkuntza akordioan adostu genuen hortara. Kontrol mekanismo zorrotzak behar ditugu doakotasun hori bermatzeko. Baina dagoeneko izan beharko lukete desagertu beharko lirateke kuota horiek aipatu duzun bezala, ez da? Zergatik orain ez da bermatzen hori eta gerora bermatu daiteke? Suposatzen dut, Jaurlaritzak ez dituelako behar besteko kontrol mekanismoak jarri. Hor, ikuskaritza zerbitzuak jarri beharko dira horretan ere lanean, eta guk duela hilabete pare bat kontrol bilkura baten ere bildarratza helburuari doakotasunaren inguruan galdetu genion, eta adierazi zigunaren arabera da, Jaurlaritzak baduela konpromisoa betetzeko hezkuntza akordioan zehaztu genuen hori, eta beraz kontrol mekanismo horiek aktibatzeko, eta guk horren alde egingo dugu, bai. Baina ez duzu ikusten orduan arriskurik, ez berriro ere gertatzea kolokan egotea, mekanismo horiek ez egotea edota ez bermatzea doakotasun hori? Ez, besteak beste, hezkuntza akordioa sinatu genuen lau alderdi politikok jarraipena egiten diogulako edo egingo diogulako neurri horri beste askori bezala. Eta hor, hezkuntza akordioa sinatu genuen egunean bertan, adostu genuen lau alderdion artean eta hezkuntza sailaren artean, hezkuntza akordioaren jarraipen batzorde bat sortzea. Eta jarraipen batzorde hori modu periodiko baten aldiro-aldiro biltzen ari da, eta jarraipena egiten diogu
betetze mailari Jaurlaritzak egiten dioen ematen dituen urratsen betetze mailari. Eta bat izango da noski doakotasun erreala bermatzeko Jaurlaritzak ematen dituen pausuen jarraipena egiteari, noski. Eta ereduari dagokionez, zuek egiten duzue publiko komunitario baten alde, eredu publiko komunitario baten alde, ez? Zer esan nahi du horrek zehazki? Ba, lehen aipatu dudan, konfluentziaren bidetik ulertzen dugu guk eredu publiko komunitari hori. Egia da, guretzako Euskal Herria Bildurentzat, iazko ikasturtean zehar, gure militantziaren artean, bilkiden artean, gogoeta prozesu bat abiarazi genuen, non definitu genuen gure hezkuntza eredua, gure hezkuntza proiektu estrategik hori zein den. Eta etorkizun baten, epe luze baten, bai argi ikusten duguna da Euskal Herriak behar duela Euskal Hezkuntza Sistema Publiko burujabe bat. Baina Hezkuntza Sistema Publiko burujabe hori lortzeko hainbat urrats eman behar dira. Eta orain iruditzen zait, bide horretan lehengo fase baten kokatzen garela, konkretuki Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, eta lehengo fase hori itzuli da Hezkuntza Akordioan. Orain Hezkuntza Akordio hori lege bihurtu behar da eta lege hori garatu behar da. Eta iruditzen zait, guk definitzen dugun sistema publiko komunitario horren norabidean, Hezkuntza Akordioak trantsiziorako urrats bat ematen duela, hasiera abia puntu bat markatzen digula, eta bide honean kokatua dagoela Hezkuntza Akordio hori. Baina bidea luzea da oraindik, eta esan dudan bestela, konfluentziaren norabidetik edo bidetik ikusten dugu guk sistema berri horretarako jauzia. Zer jaso beharko luke legeak, ala behar, ezbein betiko legeak? Bueno, nik uste dut, lege horrek egin behar duen ariketa da, Hezkuntza Akordioa alik eta modu fidelenean jaso, ez da? Eta Hezkuntza Akordio hori nolabait instituzionalizatu beharko luke etorkizuneko hezkuntza legeak alegia. Bihurtu behar du artikulatu, bihurtu behar du lege, alderdien artean adostu genuen hezkuntza akordio hori. Eta gure ustez, baditu utxune batzuk edo gabezi batzuk gaur egun aurkeztu zaigun aurreproiektu horretan edo zirriborro horretan agertzen ez direnak. Aipatu duan bezala, hoien artean esanguratsuena guretza da, Euskal Hezkuntza Zerbitzua akordioan definitu genuen hori, ez dagoela behar bestela definitua. Eta esan dudan bestela, ikastetxeek zer nolako baldintzak, zer nolako betebeharrak, bete behar dituzten laguntza publikoak jasotzeko, hori legean ere ahalik eta zehatzenen definitu behar da. Gero badago beste gai bat, hezkuntza legean nahiko lauso, modu lausoan agertzen dena, eta da segregazioarena, eta gure ustez, hezkuntza legeak jaso beharko lituzke segregazioari aurre egiteko neurri espezifikoak. Badaude hainbat neurri ere desagertu edo lausotu direnak, eta adibidez guretzat importantea da, euskera eta euskal kulturaren transmisioa legean ahal ondoen definituta agertzea, eta laugarren atal bat ere aipatzen dugu, aipatzen ari gara, edo esaten dugu agertu behar dela legean, eta hori izango litzateke udalen papera. Iruditzen zaigu ere, Hezkuntza Akordiotik legea aurre proiektu honetara, udalen papela nolabait disolbatu dela, eta beraz, udalek zer nolako rola jokatuko duten sistema berri guztiontan, legeak hobeto artikulatu beharko luke. Normala da, gertatu dena, zirriborroan jaso ez izana itunean jasotako guzti hori? Ez dakit normala den edo ez, baina egia da aldaketa bat nabaritu dugula. Baliteke, Hezkuntza Sailaren ikuspegia izan dela lege bat ahalik eta zabalena egitea, ahalik eta kontsentsu gehien lortzeko ez, eta hori autu bat izan daiteke, eta guk ere uste dugu hezkuntza lege zabal bat behar dugula, etorkizunean egongo den gobernuak nolabait bere modura garatu dezan. Baina beti ere, oinarri oso finko batzuk eta oinarri oso zehatz batzuk izan beharko ditu ere lege horrek. Eta oinarri horiek baditugu adostuak legebiltzarrean, legebiltzarraren 80%-ak babestu genituen, eta Hezkuntza Akordioan islatu ziren. Eta beraz, ez dakit normala den edo ez, baina baina baritu dugu deskafeinatu dela nolabait edo baretu dela Hezkuntza Akordiotik legera egin den bide guzti horretan edukietan ez. Eta guk, buelta egiten dugu Hezkuntza Akordiora, eta eskatzen duguna da, behintzat, tramite parlamentarioa abiarazi baino lehen, berreskuratu dezala, bai akordio horrek zeukan letra txikia, baina baita espiritua bera ere. Uste duzu horren muinean dagoela sortu duen arrabotsu guztia Hezkuntza Zirriborroaren aurrean, kritikak, manifestazioak, grebak, izan ere, mesfidantza sortu du, ez? Horrelako gai garrantzitsuak, oinarrizkoak direnak hezkuntza itunean jasotakoak, zirriborroan ez jasotzea?
Bai, eta ulerkorrak dira, ezta? Nik uste dut hezkuntza akordioak sortu zuela euskal jendartean nolabaiteko ilusio bat eta albiste on bat izan zen herri honentzat hezkuntza akordio hori lortu izana. Edukiengatik eta baita legebiltzarreko lau alderdi politiko nagusiok babestu genuelako eta horrek ilusio bat sortu zuen. Egia da, hilabete hauetan aldaketak egon direla akordio horretatik legearen lehengo zirriborro hortara, eta nolabaiteko nahasmena sortu duela, eta hainbat sektoretatik kritikak jaso dituela. Nik uste dut, hezkuntza sailak entzun duela, edo espero dut behintzat hezkuntza sailak entzun izana kritika guzti horiek, guk ere, Euskal Herria Bilduk ere, helarazi dizkiogu gure kexak hezkuntza sailari, gure zalantzak, eta gure proposamenak ere egin ditugu, hobetu dadin, gobernu kontseiluak etorkizun baten onartuko duen lege zirriborro edo lege proiektu hori. Bai. Berriki egin duzu Euskal Herria Bildu hezkuntzari buruzko konferentzia, Kataluniako hezkuntza sistema ardatz izan da, ez, edo adibide izan da, zer nolako ondorioak jaso dituzue? Bueno, goi mailako konferentzia bat antolatu genuen aurreko astean, herrialde katalanetatik etorritako hiru kide izan genituen, eta gainera oso aberasgarria izan zen, izan ere, hiru kide hauek aukeratu genituen badutelako zerikusia Katalunian legea sortu zutenetik honako ibilbide guzti horrekin, ezta? Eta hori dela eta egungo hezkuntza sailburu ordea gonbidatu genuen ere, bere garaian Kataluniako hezkuntza legea egin zuen garaiko hezkuntza sailburu ordea, eta horre guztiak nolako implementazioa duen udal mailan jakiteko, egungo Lleidako alkatetzako kidea gonbidatu genuen ere bai. Eta hiruren artean, irakaspen asko utzi zizkiguten mai gainean, eta nik uste dut, ondorio oso positibo batzuk jasotzen ditugula, batez ere, ez dugulako nahi herrialde bateko edo besteko eredua kopiatu eta gure erakarri, baina bai nahi dugu indarrean dauden eredu horietatik ikasi. Eta nik uste dut, hainbat irakaspen mai gainean plazaratu ditzakegula, ez? Eta nik mai gainera ekarri nahi dut, 2009an sortu zutela edo eraiki zutela, adostu zutela Kataluniako hezkuntza legea. 2009-tik 2022-ra denbora asko pasatu da, eta beraz, nik ekartzen dudan jardunaldi horretatik, konferentzia horretatik ekartzen dudan lehengo irakaspena da, hezkuntzan aldaketak ezin direla egun batetik bestera eman. Eta 2009-an lortu zuten hezkuntza lege bat Katalunian, 2022-an daude, eta badituzte funtzionatzen dieten eta funtzionatzen ez dieten hainbat kontu. Eta orduan, ekartzen dudan lehengo irakaspena da, lasaitasuna behar dela, gauzak ondo egin behar direla, gauzak sakontasunez egin behar direla, eta adostasunaren bidetik baldin badatoz, hobe. Baina, inondik inora ezin dugu pentsatu hezkuntzan aldaketak egun batetik bestera arrapaladan etorriko direla. Eta beraz, lehengo irakaspena da, lasaitasunarena eta denboraren beharra. Beste gako bat ere, beraiek maigaineratu zigutena da, ausardiarena. Eta hezkuntzan, herritar guztiek modu baten edo bestean hezkuntzarekin lotura zuzena daukagu, espada seme alabak ditugulako da, hezkuntza sistematik pasatu garelako, edo lagun bat edo jangeletako langile dugulako, eta beraz, hezkuntzarekin implikazioa euskal herritarrorok daukagu, eta beraz, oso gai esanguratsu eta importantea da euskal jendarte guztiaren zat. Eta katalanek ere, aipatu zigutena da, benetan kontsentsuak lortzea ze importantea den, neurritinkoak hartu behar direla, eta batzutan hartzen diren neurri horiek ez direla mundu guztiaren gustokoak. Baina, benetan seriotasunez hartzen baldin badira, ez dugula beldurrik izan behar, gauzak txartu egin, aitortu, eta beste modu baten, modu hobeago baten, diseinatzera, egitera, eta abar. Eta beraz, ausardiaren kontzeptu hori ere ekartzen dut nik konferentzia hortatik. Eta bukatzeko lan titular nagusi bezala ekartzen dudan hirugarren irakaspena konferentzia hortatik izango litzateke, instituzio eta erakunde ezberdinen artean lantzen ari diren elkarlan eta saretzea. Eta hor, hezkuntza kontseilaritzak, hezkuntza departamentuak funtsezko papel bat betetzen du, lidergo papel bat betetzen du, baina Katalunian guk hemen bultzatu nahi dugun bezala funtsezko papera jokatzen dute udalek eta maila lokaleko instituzio guzti horiek. Eta nik uste dut ere gurean horren bidean joan behar garela, izan ere defendatzen dugu kilometro zero hezkuntza, gertuko hezkuntza defendatzen dugu, iruditzen zaigulako gainontzeko politiketan bezala udalak direla herritarrengandik gertuen dauden instituzioak, eta beraz herritarren beharrak hoberen
asebeteko dituzten instituzioak. Eta horretan, nik uste dut hezkuntzan ere, ikasleen beharrak hobeto ezagutzen dituzten instituzioak udalak dira, eta beraz, Kataluniatik ere, hezkuntza saila eta udalen arteko elkarlan hori ere, oso aberasgarria gurera ekartzeko izan daitekela iruditzen zait. Kataluniako hezkuntza sistemak ere badu integratua hizkuntzaren auzian murgiltze eredua, ezta? Gurean ere hori posible izango da? Bueno, nik uste dut posible izatea baino dela hemendik egiten dugun irakurketa ahalik eta zintzoena egitea eta ahalik eta objektiboena egitea, ezta? Katalanei funtzionatu die katalanezko murgiltze eredua, hala esan ziguten, eta hala da, ehuneko oso handi batek, 180tik gora babesten du Katalunian beraien murgiltze eredu hori, eta gainera kohesio sozialerako, aukera berdintasunerako eta inklusiorako eredu hori dute ardaztuta hezkuntza sistema eta blaitu egiten du hezkuntza sistema guztia. Nik uste dut hemen badagola beste kontsentsu orokortu bat eta hezkuntza akordioak ere hori horrela jasotzen zuen, eta da jauzi bat eman behar dugula euskalduntzean. Eta nik uste dut argi gelditu dela, eta euskalgintzak eta hezkuntza komunitateak ere hala adierazi digu azken hamarkadan, indarren dauden A, B eta D ereduek ez dute behar besteko euskalduntzea bermatzen. Eta beraz, jauzi bat eman behar dugu bestelako eredu baten norabidean. Horrek zer nolako itzulpena du? Ba, hezkuntza akordioak itzulpen zehatz bat egin du horrena, eta ikaste eredu orokortu baten inguruan hitz egiten genuen. Eta hezkuntza akordio horrek ere zehazten zuen guretzako funtzeskoa zen gauza bat. Eta da, zer nolako hizkuntz gaitasuna lortu behar duen ikasle orok, berdin du ze ikastetxetan egon, zer nolako hizkuntz gaitasuna lortu behar duen derrigorrezko hezkuntza bukatzean, DBH laugarren maila bukatzean. Eta hori BEBI izan zen, Europako markoak agintzen duen BEBI maila izan zen hori. Eta horretaz gain, helburu hori zehazteaz gain, aipatzen genuen hezkuntza akordioan ere, ikastetxe orok definitu beharko duela hizkuntz proiektu bat, hizkuntz proiektu hori gainera egon beharko da bere inguruko egoera soziolinguistikoari egokitua, eta horren arabera hezkuntza sailak bitartekoak eskaini beharko dizkio eta lagundu beharko du bide horretan ikastetxe bat edo beste. Eta azken finean, definitu genuen filosofia da, ba, katalanek duten filosofia, ez da? Eta da, etxetik euskera gutxien dakarren horri, euskera gehiago eskaintzea eskolaldian ikastetxeetan. Eta guk horren alde egingo dugu. Euskal kurrikulumaz ere badakezka, ez da zergatik ez da hitz egiten ari kurrikulumari buruz? Bueno, ez da hitz egiten ari, baina azken asteetan plaza publikoa ere hartu du, eta Euskal Herria Bilduk euskal kurrikulumaz ere hitz egiten du. Gogorarazi nahi dut ere, ba, joan den asteburuan, Durangoko azokan adibidez, euskal kulturgilek, ba, bueno, adierazpen bateratu bat egin zutela, hain zuzen ere eskatuz, hezkuntza legea jaso beharko lukeela euskal kulturaren transmisioa. Eta nik uste dut horretan kontsentsu nahikoa ere badagola. Hezkuntza legeak inork ez du zalantzetan jartzen, edo gutxik bakarrik jartzen dute zalantzetan, euskal kultur transmisioa legez bermatu behar duela. Eta nik uste dut horren alde ere adostasun politiko berriak lortzeko borondatea badagola eta aukera errealak ere badaudela. Eta ez dugu ahaztu behar kurrikulumari dagokionean, zoritxarrez, oraindik ere, Espainiar Estatuaren menpeko herri bat garela, eta beraz, gure kurrikulumaren, momentu honetan, gure kurrikulumaren erdia, Madrilek duen lege organiko batek zehazten duela. Eta orduan, herri zapaldua garen enean, indarrak batzea, bere biziko garrantzia deuka momentu honetan, eta adibidez, kultur eragile ezberdinek eta kulturgintzak egin duen ekarpenan, ikuste dut oso modu positiboan irakurri behar dugula, eta legindu behar garela kontsentsu politiko berriak lortzen, legeak bermatu dezan euskal kultur transmisio hori. Adostasun zabalez hitz egiten duzunean, ez duzu arriskurik ikusten agian alderdi politikoren batek izatea pisu gehiago besteek baino? Nik uste dut, eztabaida politiko dezente eman genituela hezkuntza akordio hori lortu genuenean, hezkuntza akordio hori lortu genuenean, zehaztu genuen adibidez euskarak eta euskal kulturak gure hezkuntza sisteman izan behar duten rola eta jokatu behar duten papera, eta izan behar duen pisua. Eta nik uste dut, alderdi batek edo bestek bestelako maniobrarik egiten baldin badu hori aldatzeko, azaldu beharko du zer dela eta egiten dituzten aldaketa horiek edo proposatzen dituzten aldaketak, baina gu fidelak izango gara sinatu genuen akordio horrekin eta iruditzen zaigu norabide honean lortu genuela nahiko adostasun euskara eta euskal kultur transmisioaren alde, eta hori defendatuko dugu guk hezkuntza lege horretan.
bestelakorik, bestelako alderdirik, bestelako erabakirik hartzen baldin badute, ba, bueno, ikusi beharko dugu, norarte egiten dioten uko hezkuntza akordioari edo ez. Ezin dugu ahaztu Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza legeari buruz ari garela, zein punturaino ekin dakioke ez lurraldetasunari hemendik? Guk uste dugu, hemendik ere bide bat ireki dezakegula lurraldetasunaren afera, Euskal Herri osoa entzat hartzen duen, behintzat, aipamenak egon daitezen legean. Guk konstiente gara, gaur egun, gauden momentu honetan, 2022, 2023 garren urtean, hau Araba Bizkaia eta Gipuzkoarako hezkuntza legea izango dela. Eta guri iruditzen zaigu, urratsak eman behar ditugula, eta lege honek ere urratsak eman behar dituela, Euskal Herri osorako hezkuntza lege bati bidea egiteko. Badakigu, momentu honetan, zer nolako indar harremanak ditugun legebiltzarrean, eta badakigu, zaila izango dela, modu batean edo bestean, erabateko adostasuna lortzea honen inguruan, baina guk uste dugu, ezin diogula atea itxi edo behintzat, lege honek ezin dizkiola mugak jarri, hezkuntza sistema propio baten eraikuntzan batzuk, ez, alderdi batzuk dugun ambizio horri. Eta beraz, Euskal Herria bera gure ustez agertu beharko litzateke legean aipatua, eta gainera, bai Euskal Herriko instituzio ezberdinen arteko elkarlanari bide eman beharko lioke, edota zikira eman beharko lioke bide Euskararen herrian dauden ikastetxe ezberdinen arteko elkarlan guzti horri. Ba, Ikoitz Arrese, Euskal Herria Bilduren.